Kaixo, Maziak. Ingo dugu proba nola ikasteko nola ongi garbitu eskuak, bale? Imaginatuko dugu pintura hau jaboia dela. Orduan, bota, jaboia... Eta bain, igurtziko dugu, normalian egiten dugun bezala, bai, jaboiakin. Orduan, ikusiko dugu ze utxune gehatu zaizkigun garbitu gabe. Hola izango zen, bai. Orduan, xirrikito guzti hauek gelditu dira jaboi gabe, hemen bai, erpuruan inguruan, xirrikitu guztiak. Orduan, falta zaigu, bai, kasteko. Hola inezkeo, erpuruan inguruan, eta xirrikitoetan, bitu, hola, egongo zen dena, jaboiez bustita, bale? Eta bain, garbitu. Eta listo, holaxe garbi eskuak.